Ostiral gaua da, eta hirurok sagardotegira juntzeate elkarrekin. Gaueko amabik jo dutela eta istea dijola esanez etorri zaizue nagusia. Sagardotegira jundia nere aion eta idoia elustondo elkarrekin ostiral gauez, eta gaueko amabik diela eta istea dijola esanez gerturatu zaie nagusia. Puntutan, zortziko txikin, sei bertso osatzeko. Nagusiak esan du honen bestezkito. Beste bat hartuko dugu mesez txikito. Horrekin ez du gaur kongustora jontxito. Zuk penak alkoleta nahi dituzu ito. Nagusi jauna ireki kupelona. Horrek ematen dula ona zoriona. Benga ireki zazu ezkutun dagona. Eta izango da hori guztiona. Gainera etzegoen epela okela. Aiban ikusten nuen makaia uazela. Eta ni berriz hori legatza bazela. Gaur rustu behar dugu osuak kupela. Kupel horren euneko laro gehia ura. Eta guretzat hori hobea dugula. Eta nagusika broionena figura. Jon gure alde zerbait behingo zegizua. Bertxo bat bota iozu nagusi jaunari. Asi beharko honi aguro kantari. Ez aipamenik egin Andrean tangari. Ekarriko du bera nahikua janari. Edan asolik ez dau hemen legorretan. Jon aditua degu asunto horietan. Bera joan zaiteta kruze horretan. Ona etorria naiztan gafanetan.